Pasaiako herriti. Haupa, Pasaia! Pasaiako herritik dator notizia, zezen bat izan dala genioz bizia. Kontatu zera nua, bistan ikusia, alegratzeko triste dagoen guztia. Santiago eguna, Pasaian seinale, ailegatu ez danak, egin dezan galde. Hasieran kendia, zezenaren alde, azkenian ez zira, arrimatu zale. Itxasora salta da igari, adarrak besterikan ez zuen ageri. Bakeroa begira bere zezenari, eseri ta janditu 3 libra hogi. Toiotik bazterreko barrera tartean, zezena pasa zaie kolera betean. Plazatik kanpora zeudenak bakean, erdiak burrukatu ditu hankapean.
Hiru komertziante plazatik kanpoan, bost polo tabarkio labana tratuan, pareta egon arren hamar oinaltuan, pamparroi pasatu zan putzura saltoan. Putzura saltoa. Bueno, beste gauza bat eskatu nahi zuke. Kanta tartean igual, pixka bat, isili, balike, izango da, primera, karbatzen nahi gara eta bestelak ere zan